ari gara, lehen hezkuntzako azken urtean gaude, 6. mailan. Aurten antzerki bat egin dugu. Gabonetako historia bat kontatuko dizuegu. Utsa zure irudimena libre eta disfrutatu. Gaur Gabon zahar egunean da. Familia osoa elkartu egin da egun berezia ospatzeko. Familia osoa etorri zen etxera, aurten bezala, eta turroiak herri zuten. Turroia, goze naiz, amatxu! Zer nahi duzu? Goze gara! Zue, ez oiu kantu, teleberrikus gara. Ara, begiratu, Gabon zaharra mundu osotik. Gabon zaharra lekuaren arabera era ezberdinetan ospatzen da. Benetan, igo volumena. Arratsaldeon guztioi, hemen gaude Fiorella eta biok azken teleberria aurkezten. Dakizuenez, gaur abenduaren 31 da, eta Gabon zaharra askatzen dugu mundu osoan zehar. Azken teleberri honetan munduko estatu batzuekin konektatuko dugu. Bertan, Gabon zaharra askatzen den ikusteko. Orain, Kolonbiarekin konektatuko dugu gure korrespontsalekin. Kaixo, Adrian, zer modu sortik? Egunon esan behar dugu oraindik ekipo. Kolombian 6 ordu gutxiago ditugu. Hemen da gure lanekin. Bera eskalduna da, baina Kolombian ospatzen ditugu. Gau berezi hau bere familianekin. Kontatu dirazu nola ospatzen dituzuen Gabon zaharra? Egunon, noski baietz, etorri nire etxera eta hor azalduko dizuegu nola ospatzen dugu. Latinoamerika gainerako herrialdekin konparatuz oso antzekoa da. Kolombian erlijio espiritu handia izaten du. Nosotros en Navidades solemos juntarnos toda la familia a cenar juntos. Antes de cenar, el más mayor de la familia, o sea, nuestro abuelo, deja una vela en nombre de Jesús. Cuando colocamos las velas, le damos las gracias al Señor al estar toda la familia aquí. Después de rezar, cenamos todos juntos a lo grande. Después de cenar, nos gusta cantar un villancico famoso llamado El Burrito Sabanero. Pero antes de cantar, es importante hacer las campanadas para nosotros. Y comer las uvas, que están muy ricas. Venga, querida familia, ¿se animan a cantar un lindo villancico llamado El Burrito Sabanero? ¡Sí! ¡Vamos allá! ¡Muy buena idea! Eskerrik asko, zer interesgarria izan da. Orain, Txinarekin konektatuko dugu, gure korrespontsalekin. Arratsaldeon dugu, zer moduz? Kaixo guztioi, urte berri hon, gu dagoeneko urte berrian gaude, badago lekuanekin, berak azalduko dut nola ospatzen den Gabon zaharra, zein montatako tradizioak ditu. Gabon, hemen larriaren eguna ospatzen da. Europan egiten duzunarekin konparatuz gauzak batzuk antzekoak
Igandean arroza jaten dute, eta etxean jaten eta kanpoan jaten dutenek bizak. Ere, kanpai jotzeko orduan amabi manatzak jaten ditugu. Gutuna sala manatzea ordua da. Beti amaiketan manatzen ditugu. Eskerrik asko. Ume txikiei jostailuak ematen diogu. Zertan jaio! Eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Orain, Mariarekin konektatuko dugu, gure korresponsalekin. Arratsaldeon Miruka, zer moduz hortik? Arratsaldeon, hemenia dana dago prest urte berriari ongi etorria emateko. Hola, astăzi suntem în România. În România, Crăciunul este sărbătorit într-un mod special și aici vă lăsăm cu părinte de Crăciun. Kaixo, gaur Hermanian gaude. Hermanian Gabonak modu berezi batean ospatzen dira, eta hemen familia batekin utziko dizuet. Aspaldiko, zelan? Bai, familia berri elkartzea oso polita da. Gogo zelaztera. Bai, primera. Eta abesten badugu? Bai, oso ideia hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zer interesgarria izan da. Orain, aziziko lekuarekin gorenkatuko dugu. Inorkekin. Arratsaldeon Hugo, how are you? Hugo, Izia. Good morning, Fiorella. Orain zertz pertsona bateko talde bati elkarrizketa txiki bat egingo dio. Hello, I'm Inara. Today we are in university. We will see how the people of New York celebrate their Christmas. And now let's join interview to a group of people. Hello, what is your name? My name is Inesa. My first name Bruno, Mildred, Julie, Negre, Patricia, Carolina, and Patricia. Okay, then how many people in New York celebrate Christmas? 95% of people celebrate Christmas in New York. Where do you celebrate Christmas? We celebrate Christmas in a very state. Guk ospatzen dugu Gabonak enparezen erakinean. Thanks, and now let's start with Julie. How do you celebrate Christmas? We celebrate Christmas like this. You better watch out, you better not cry, you better not shout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Thank you for being with us in the transmission. Eskerrik asko hemen egotea transmisioa. Mila esker leku guztietatik parte hartu dituzuen pertsona. Oso interesgarria izan da. Espero dugu etxetan gauza berbera sentitu duzuela. Urte berriari laster ongi etorria emango diogu. Bizitza zuen mahatzak. Oso interesgarria izan da, ezta? Bai, oso interesgarria izan da. Esan didate gaur, auzoko plazan pantaila handi bat jarri dutela. Bertan kanpaiak dituzteko. Joaten gara? Bai, WhatsAppetik hitz egin. Gure lagunak esan digute ara dago dira. Primera, gogora